Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera jaiegunak pasata esan dugu, baitzuli gara gure estudiora eta denak berdin jarraitzen du. Tira, denak ez, aita santo aila inigo. Bueno, Krisi cerebrovaskularra, kolapso kardiovaskularra, horiek dira Francisco Aida Santuaren heriotzaren kausak jakinarazi du Andrea Arcangeli, Vatikano hiriko osasun departamentuko zuzendariak. Eta orain badator liturgia festa, Francisco Aita Santua zenaren hilotza bihar eramango dute Vatikanoko San Petri Basilikara, eta Romako Elizaren kamerlengoak Kevin Joseph Farrell kardinalak dei egin dien mundu osoko kardinal guztiei Erromara joateko. Asdadia konklavea. Asmatzeko gapaza izan, argi daukadana honako hau da, heriotzaren mamuarekin manipulatu gaituztela, eta manipulazioa borrotatzen dut, horregaitik, Hilda Jainkoa! Hilda Jainkoa! Hilda Jainkoa! Hilda Jainkoa! Hilda Jainkoa! Hilda Jainkoa! Egia esan, zinemaldian estrainatu zen konklabe pelikula ikusi ostean, interesatuago nago kontu honekin, Inigo, Vatikanoko kapera Sixtinoan mundutik guztiz isolatuta 129 kardinal elkartuko dira. Ze zinematografiko eta aliberian, enbidia puntu bat ematen dira, horrela mundutik isolatuta horrelako leku edar batean. Bai, zuk ere isolatuta egon nahi duzu? Batutan bai ez pentsa. Bueno, gaur ez dizutuzten, Inigo? Gaur ezin gara isolatu, gaur Amalurraren nazioarteko eguna da, eta... Apaintzen zutena uantze alaia isildu da maiten nuen sinfonia itzari daine Amazonia Basamortu triste bat nuen aintzinean kolore mai tatuak lujundu lanuan sekretu gordenak airatu zeru. Esan bezala, Amalurraren nazioarteko eguna da gaur eta egun hau 2009 geroztik ospatzen da ofizialki, gain populazioak, kutsadurak, biodibertsitatearen kontserbazioak eta beste ingurumen kezka batzuek sortutako arazoez kontzientziatzeko helburuarekin. Aurten fokua ekosistemetan jarri nahi izan dute, izan ere klima aldaketak gizakiak naturan eragindako aldaketek eta biodibertsitatean nahasten duten krimenek, ala nola baso soiltzeak, lurzoruaren erabileraren aldaketak, nekazaritza eta abeltzaintza ekoizpen intentsiboak edo basa bizitzaren legez kanpoko merkataritza gero eta handiagoak dira. Planeta suntsitzeko erritmoa bizkortu dezakete. Horregatik, gure planetako ekosistemak berreskuratu behar ditugu. Ekosistemek lurreko bizimodu guztia sostengatzen dute. Gure ekosistemen osasunaren mende dagoelako zuzenean gure planetaren eta bertako biztanleen gure osasuna. Adorez, eta gora egiten du alduen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Empatia basoa mozten hasi da, eta zurekin amestu du gizonak. Baina ez da gaurko nazioarteko egun bakarra, urtero apirilaren 22an disko denden munduko eguna edo Record Store Day ospatzen dugu. Egun bitxia ez da, duela urte batzuk egun honetan bildumagile eta musika onaren zale asko kilarandiak egin zituzten musika dendetan. Baina internetekin hori ere aldatu da eta orain askok nahiago dute, YouTubeen bideo zerrenda bat sortu edo Spotify, Apple, Deezer, Tidal edo Bandcamp bezalako guneetan arpidetza. Hala ere, Euskal Herrian baditu hainbat denda oraindik, Bilboko Power Records, 25 urtetik gora dituena, Gasteizko Vinilora, Donostiako Beltza Records, Iruñako Diskos Barrakuda edo Dientes Largos, Bob Diskak Baionan. Eta gehiago. Nina izulizez, planeten hautzak elezea, zabatzen onbean.
zoaren ondoan irratia bihotz baten tampadak nasten ziren Radio Lisboan Aizu, hainbat musikari aipatu behar ditugu gaurko egunez, jaio zelako Charles Mingus, Amerikako Estatu Batuetako jazz musikari eta kontrabaxu jotzaia. 1940 ondoko urteetan Lionel Hamptonen Big Bandarentzat musika idatzi zuen. Eta 1950ko hamarkadan Red Norvo, Stan Getz edo J.J. Johnson eta beste batzuekin aritu zen. Mingusek berezko estiloa sortu zuen musika beltzaren, tradizionalaren eta herritarraren elementuekin, eta vanguardiako jazzaren aitzindari bihurtu zen. Eta beste aitzindari bat, Lorenzo Aitken ere gaurko egunez jaio zen. Laurel Aitken izango itiz ezagunagoa jamaikar kantari eta konpositore izan zen. Ska musikaren aitzindaria. Askotan, eskaren aitabitxia Godfather of Ska deitua. Tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo desesperado. Y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Eta gaurko egunez, duela 4 urte zendu zen Juan Carlos Irizar Ortuzar euskal musikagile eta musikaria bere ibilbide profesionalean hainbat orkestratako zuzendaria izan zen. Hala nola Bartzelonako Lizeoko Orkestra Sinfonikoa, Pabeko Kontserbatorioko Orkestra, Erromako Santa Cecilia Akademiako Orkestra, Donostiako Eskola Kantorum abesbatza, Kaldakako Zaletasun abesbatza eta beste hainbat. Hainbat udal bandatako zuzendari ere izan zen, Gasteiz, Zestoa, Getaria eta Galdakaokoa besteak beste. Eta berazken etapan, Arrasateko Aitameni Ospitaleko abesbatzako zuzendaria izan zen. Bertan, musikoterapia saioak egiten zituen pazientekin. 30 inguru disko, partituren liburuak, filme eta dokumentaletako soinu bandak, antzerkietarako musika piezak, Donostiko Iradier baleta eta Gasteizko Samanigo baletetako musika eta koreografiak, Donostiako zinemaldiaren erreserkia eta Bilboko Mari Jaia Martxa ere berak eginek dira. Euskararen aldeko hainbat jaialdiren abestiak ere konposatu izan zituen, kilometroak, eskola txikiak, ibilaldia, euskara pausoak. Eta Peio Repara zoriondu behar dugu gaurkoan, 1980 apirilaren 22an jaio zen, Arbizun gaurko egunez, ez dakit aurkezpenik behar duen ala, ez baina tira, musikaria, konpositoria eta ekoizlea, 17 urterekin Bendeta taldearen sorkuntzan parte hartu zuen, eta geroago Zetak taldearenean 29 urterekin. Ospakizun bikoitza dute Arbizun, egun berean urtebete beranduago jaio zelako Joseba Ezkurdia. Eskubuskako pilotari profesionala, aurrelaria, Aspe enpresakoa, 3 aldiz irabazi du 4 erdiko txapelketa eta beste hainbatetan binakakoa. Aizu, ez da Arbizuarra, baina parra eta ipatu egin beharko dugu. Gaur Asier Martínez etxarte nafar atletaren urtebetetze eguna da. 110 metro esi lasterketetan aditua da Martínez, 2022ko Europako atletismo txapelketan urrezko dominia eskuratu zuena. Ikusten dezu inigo, kapera xistinan isolatuta egotea baina hobea da hemen egotea bigarren kafean. Gainera gonbidatu paregabeak ditugu, gurekin dira dagoeneko Mane Urruzulo eta Xantina Zabal, eta Tolofolk musika herrikoiaren jaialdia zitze egingo digute. Kontuz, gero Bronkanok elkarrizketa hauek lapurtzen dizkigula. Tolofolketa zitze egiteko Abraham Kupeiro ekarri genuen eta gero Larrebueltara joan zen. Bronkano da gure Pablo Motos. Opa! Baliteke, Bif pixka bat daukagu hemen? Uzet bif daukagula Bronkanorekin, bai. Bronkanorekin bifa ez, igual txuleta bazkaltzea gongo gineke. Hola, Julianea, Egia da, bai. Uste dut, Goiuri, zuk telebista gehiagik ikusten duzula ere. Oizu, eta eskerrak, bestela ezin genuke puripurian sekzioa egin. Telesail eta filmen gomendio zerrenda prestatu dugu, zuekin elkarbanatzeko. Eta Maialen Tellabidere badator, Paco de Lucía zaritu zitzaigun pasaden astean, eta aipatu gabe utzi genituen John McLaughlin eta Aldi Meola. Aizue, apirilak 22 ditu, eta aste artea da. Ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin jaun Andreo Goiuri ez eizarandia, egunon? Egunon. Gurekin ez dena Julen Goikotxea horbe gozo. Hau, Andaluzia giran dabil. Oporretan. Illo tolako esaten. Ez dakit, argazkire bat bidali beharko dugu, Illo ez, isko, guizko, sonbio. Izketan ari zaizuen nau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 975 garrena du.
10:16 ditugu izak, apirilak 22, gu hiru, ez gu bi, esan da bezala Julen ez dagoelako, laizzer lau izateko asmotan, eta hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko intentzioarekin ongetorri guztioi, naiz irratian zarete bigarren kafean. Aizeak belarrian susurlatu zidan Iraz eman zoaz orain emendikan Betiko da itoa xorien kantua Oiana geizkidela dute ulertua Kea bada deneta dolamena airean nundira asaikaju samambaya apaintzen zutena uantze alaia. Denbora, Paulin eta Julieten kantu ederra entzun gabe eta gaur Amalurraren mundu eguna dela baliatuta berreskuratu dugu. Hau eta beste emat ere berreskuratuko ditugu. Baina gaurko saio abiatzeko moduan gara eta gure txatean dagoeneko hemen bota digute. Egunon, zer moduz zaudete gaur biok? Bai, esan dugu, Julen oporretan da eta porretan gozatzen utzi dugu, hori ere merezi duta. Nire maite duta dio Gorkak, segun politak pasaitudan Salamankan, ze ederra, hiriburua eta bidaia deskonektatzeko, eta ze ederra zan goizero gozaltzera junda, hor tabernan, 40 hits, hau pentsatzen los 40 esan nahi dula. 80 amarreko amarkadako musika, izan daiteke, edo Kiss FM, igual ez da izentzuten aritzinen. Joan honeiz kontatzen, postala bidean doa, bai, ikusi nun Gorka gargazkia bidali zidan, nola postala bidali zigun, eta badakizue, bigarren kafean oso postal zaleak arela, beraz, eskertuta dago. Dio, zorionak pillo reparaz, eta Atzo Maria Molategi, egia da, Atzo Maria Molategiren urtea izan ziren. Tolo folk, ea iristen naizen, iganderako, merezi du iganderako iristeak, oraintxe aztertuko du ondo programa hori, baina hasi eta buka, haze programa, aurtengo edizioak dakarrena. Hortxe gure txatean mezu batzuk, zuen maite dutak elkar banatu nahi badituzue, hortxe bota baita WhatsApp bitartez ere, badakizue 688 524 telefonoan, baina gu gure maite duten tartean murgiluko gara. Eta konturatu nahiz nik ez du dara nire prestatu? Nik bai. Bai. Kontatu zurea beraz. Bale. Badakizue aita santua hil dela. Ni ez naiz fededuna, ez naiz kristaua, baina aitortu behar dizuet, nire guilty pleasure dela, konklabearen kontu guzti hau. Ni nago, hemen, jendea egoten da, fitxajeekin, futboleko fitxajeekin, eta zein ora joango den, eta horrela esen nago ni, aita santuaren kontu honekin. Zein diren, hurrengo aita santu izateko, 5 favoritoak, nola bozkatzen duten, hizkuntza eta dena gustatzen zaitena, Ilka Marlengo, Zede Bakanti, eta dena, ez dakit, pelikula batekoa dirudi, eta ni nago, liuratuta kontu honekin, gero, nire egunerokotasunean egia esan postaxola zein den aita santua, baina hemen orain, hautaketa prozesu honekin eta nola orain kardenalak badoazen denak Erromara han elkartuko direlako 129 leku batean giltzapetuta eta ez dirandik aterako erabaki arte zein izango den horrengo aita santua, jantzi hoiekin, arropa hoiekin, claro, katolizismoari gauza txar asko ikusten dizkiot.
baina estetika ez, Estetika da gauza bat, hoi da landuta daukate oso ondo, eta oso onak dira zentzu horretan, eta orduan, kontu honekin nago, horixe, hau da niretzat, NBA-ko edo futboleko fitxajeen kontuen bezala, horrela xenabil ni, de santa sede. Eta segundo bat goiuriste gure gonbidatutako batek dagoeneko esku altxadu hemen, nahi duelako zerbait kontatu eta mikrofona iriki barri doela konturatu naiz, beraz segituan, 3-2 bat eta irekita daukagu. Bueno, Manex Orruzola, egunon. Konklabe pelikula goiuri, egunon, zenbat aldiz ikusi dezu. Bida, atzo, jaso nuen albiste, Aida Santoila, esan nuen, eguraldi txarra dago, grisa, perfecto, gaur arratsaldean nik badakitzarekin berduan, eta atzo ikusi nuen konklabe, eta gaur berriro ikusi nahi dut. Eta pelikularen ekoizleak zenbat aldiz damutu dira, 3 hilabete ez itxoin izana zabalkonderako, ez da? A ber, egia datzo txio bat ikusi nuela, jartzen zuela, Francisco Aita Santua gauza asko izan da, ez? Txiroen Aita Santua, immigrazioaren babeslea ez dakizer, baino bereziki izan da, marketingaren erregea. Ze, hemendik egun batzutara estrenatuko da plataformetan konklabe, eta jak bera hilda, eta sekulako lana egin du, izu. Konspirazio teoriak. Konspirazio teoriak. Xantina Zabale, egunon zuri ere. Bueno, konspirazio teoriak ere asko gustatzen zaizut. Ze plataformak estrenatu du? A ber, momentuz dago Amazon Primeen alokairuan edo erosteko. A ber, Jeff Bezos. Eta ginik. Usted iristen dela 3 aste barru. Ikusten da, belaunaldi arteko saltoa ni zinera jo nintzen urtarrilean, ilobarekin. Ez que... eta zinemaldian estrenatu zen, da zinemaldian, Donostiko zinemaldian aritu ginen konklabeta, zaina, ez que gaina detai asko daude pelikulan, Movistar neromen dago Dio Gorkak. Vale, perfecto. Bueno, sekulako pelikula, eta ni nabilela, orain izaten dizet, ni ilkamarlengo eta gauza hauekin txundituta. Odola iraki Manesa Xantiri ere, Tolo Folk jaialdiaren antolatzaileak gero aurkeztuko dizkizuegu, baina etxeko giroan garenez, ja sartu zaizkigu hemen festan, eta maite dut askatu behar dizuet. Zer maite duzun zuek? Hau zuten, espero. Tolo Folkaren programa goiti bera da egite, baina... Hoxe bea, Tolo Folka, maite dugu, ja aurten 5. edizio ospatuko dut, venga, nik maite dut bikoitza honekin lotuta. Maite dut urtero etortzea gure egitarauaren berri ematera programa honetara. 5. urtea da urten, bat ez bezala ari garela bezperatik edo egunean bertan egitarauen berri ematen. Oraingoz, egin dizkiguten elkarrezketa guztien top eta arrankinean jarraitzen du 2. kafeak. Ikusiko dugu 5. urtean ere betetzen den. Haze presioa. Eta maite dut, hola, kompainia honekin etortzea, ez da? Xantirekin, honekin ematen dit aitzekia, Xantirekin denbora pasatzeko, eta bakizue Xantinertzako gauza asko dela, gauza asko da, hilo bat, eta laguna. Etorrez ezkigu Xantina Zabal eta Osaga Manex. Zuzen ere. Nik maite dut lotuko dute Aste Santu hauetako planarekin egin genuen Kayak Basque Countryko lagunekin, badakizu etxe honetan ere piraguaren inguruan asko hitz egiten dugula, duela gutxi Aitor Goikoetxea ere gurean izan genuen, Pahorra baserriaren inguruan hizketan, baina beraik badute piraguismoa nolabait sustatzeko enpresa bat, eta horrekin natura, geologia eta bestelako esparrutan ere murgiltzen dira, Hondarribiak eskaintzen dituelako, zerikusiak, Bidaso ibaiak zer esanik ez, eta orain honetan itsas zeharkaldi bat proposatu zuten, eta itsas zeharkaldi hau Baionatik abiatzen zen, eta bertan talde ondixa marra 11 lagun ginen, maila ezberdinetako jendearekin, itsasoa bazegoen, Aste Santutan orokorrean azken 5 egunetan itsasoa egonda, eta beraz han aturri ibaiaren azken metroetara iritsi eta itsasoratzeko garaian konturatu ginen saltsa zegoela, eta hor 2 moien artean eta sartu irtenak normalen izaten dira arriskutsuenak itsasoan, eta beraz, atera, kosta eta atera ginen, ikusi, aztertu, berriz ere egin genuen saiakera, eta, Kayak Basque Countryko da bizperezek ere aztertu zuen egoera, geratu hemen ikustera, eta etorri zen da begiratu zian nola, laguntzen enbilen, eta uste dute, ezkarela sartuko. Ondo da, eta talde guztiak egin genuen atzera, kostata, aturrik urpila zekarrelako, marea berako azken txampantzen, asko egiten du barrura arrastoa itsasoak, eta olatua berriz, errekaruntzez, eta hori egon ziren nola
bixi xamar izan ziren momentuak, ondo atera ginen bertatik, eta horrelako erabakiak ondo hartziari gauza ederra da. Joan ginen Erromardiraino, eta horrengo gunean, Erromarditik ja, Irunerainoko bidea egin genuen, eta, alako leku ederretan aritzea zoragarria da, baina batez ere hori ibaia aztertzen genbilela eta adur eta aturri izenekin, etorri zitzaidan Bidelapurrak taldeko kantu hau, Aturri Tenesin, kantu ederra da, eta pasa nuen egun guztia aturrin gora eta bera, baita Errobi ibailean bera, horre elkartzen dira, Baionan ematen diura aturriri, kantua buruan. Beraz maite duta, nolabait bikoitza batetik giro horretan eta piraua giroan orduak pasatzea maite dudalako, eta bestetik nik Baiona inguruan aturri zeharkatu da benuen, eta horrelako kantu batekin nahazten zaizunean, zoragarri gertatzen da dena. Dobro hau, lastandurik, egaz noa zugandik, xori kantuz, Blue Ridge-tik, Aturri Tennessee. Bolsa hoz, bioz burdin, zaporeko arifin, sei hauek igurtzirik, Nashville, Tennessee. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur enerraietan loratzen da odolaren mintzoa. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur enerraietan loratzen da odolaren mintzoa. Mendigainekoen arak nola, holtzarik holtza kantari ala, Memphis iriko. Bidelapurrak taldearen Aturri Tennessee honekin egin ditugu goizeko 10:30 bideko azken minutu hauek, baina bagoaz aurrera gure gonbidatuak dagoeneko aurkeztu dizkizuegu, baina behar bezalako aurkezpena egingo diogu Tolo Folk jaialdiari ere, gaur apirilaren 22 honetan. Bigarren kafean zarete. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Egia esan Amalurraren mundu egunak eta folk jaialdi batek ekuazioa egin eta inteligentzia artifizialak dio lurra kantua jarri behar dela. Aurtengoa 5. ekitali izango du Tolosako Tolo Folk jaialdiak. GAGK kultur elkarteko kidek pandemia bete-betean gauzatu zuten lehen aldiz buruan bueltakaz erabilten ideia eta egonkortu egin da urteekin. Pasko astearen bueltan itzordu ezin besteko bihurtu arte. Etzen erronka erraza. Tolosako herriak duen ekintza kulturalen baitan tartea topatzea. Askok Sasiopor giroko data hauetan jaialdiak arrakastarik izango etzuela pentsatuko zuten, baina Tolo Folk gutizia da eta publikoak ulertu du hori. Lurra da gure alaba, lurra da gure ama. Bihar asteazkena abiatuko da balio antropologiko kalkulezina duen ia mende erdi duen dokumental argitaratu gabe batekin. Hau oparietako bat, eta errepika ezina izango den neurrira antolatutako kontzertu batekin amaitu igandean. Tartean, kontatu beharreko goz asko. Jaialdiaren edizio hau aletzeko gurekin ditugu dagoeneko aurkeztu dizkizu egun Xantina Zabal eta Mane Xurruzula. Egun on berriro bioi eta ongi etorri. Egun on bilote. Bueno, ate-ateetan gara, dagoeneko jaialdia hastear, dena prest, egia esan lantalde efizientea juntatu zarete, bagoitzak bere esparroak ere ondo hartzen ditu eta esango nuke
ez dagoela urduritasun berezirik lantaldean, gogoa gehiagoak aso, jaialdia martxan jartzeko, ez? Bai, alaxe da. Ez da oso oikot lantaldea gurea, lau lagun gara, eta erabat modu voluntarioan egiten dugu, eta honek zentzua dauka bakarrik, lauok ondo pasatzen balin badegu, eta ondo konpontzen bagara, bestela honek ez dauken jugo zentzurik, eta orduan lehentasuna hori da, ondo pasatzea, eta gerokoak. Bai, hori da, azkenen, lantaldea edo antolakuntza taldea, lau lagun, eta lau lagun, esango nuke, bakoitza berezitasunen desberdinak gehala, eta bakoitza bere ekarpentsoa egiten diola jaialdiai, eta nola bate, elkarren arten bakoitzan gabezik edo bakoitzan ekarpenak bai, hor aberasten juten gea, eta nik uste neko ondo osatutako taldea gehala, eta hortxe bakoitza bere aletxoa jarriz, gero ja 5. edizioa, eta hemen txegatoz berrize gogotxu eta energiakin tope. Eizue, txuleta zaleak ere bazaretezuek, lehen aipatu du. Txuletaren bihotza normalean lehen bailen moztu eta igual gehien estimatzen duzunari ematen zaion horietakoa da, eta gu jaialdi honen muinera joango gara, ze aipatu dut, bihar bertan estrenatuko den eta ia mende ardi duen dokumental horrek ikaragarrizko mamia du, eta uste dut hor, aipatu dut jaialdia gutizi badela, baina gutiziak aletu beharko gainitu, akaso hau gutizietan, gutizietako bat, ez? Bai, ia esan dokumentalarena etorri da ia modu naturalean, ezta? Ja jaialdia abiatu genuenean, beti garbi izan genuen, musika bakarrik etzela, tolo folk, musikaz gain beti eduki behar genuela beste nolabaiteko elementu, ez dakit, pedagogiko bat, edo bestela nolabaiteko, edo trebakuntza bat, taller bat, eta aurten Kontxi Irizarri eskerretorri zaigu hau, Kontxi Irizar Alan Griffinen alargunak proposatu zigun, bazuela dokumental honen berri, eta ea nola ikusten genuen. Eta pixka bat hortik etorri zen, Fernando Larrukerten 1978 urteko Euskal Herri musika dokumentala, eta non eta hor agertzen dira euskal kulturako izen potente pila bat bata bestearen atzetik, ezta? Adibidez Juan Mari Beltrán, adibidez Maurizia Aldaiturriaga, adibidez Michel Bedaxagar, edo Lazkao Txiki, Lopategi, Hartzean Nahiak, Txomin Artola gazte bat, eta beste asko. Eta esan genuen, hauxe da gure aurtengo musikaz gaindiko ekitaldian sartu beharreko elementua, ezta? Proiekzio hau. Eta oso pozik gaude, ez delako automatikoki erresa izan, baina bideratu dugu eta ondo eta erresa izan da. Eta bidean, jende askori eskerrak emateko moduan gaude. Ze proiekzioa posible izango da bakarrik Tolosako udalak sartu delako proiekzio horretan, eta noski ezinbesteko bide lagunak izan ditugu, bai Filmoteka eta bai BBVA, nahi badezu gero azalduko dugu bakoitzaren rola. Bai, noski, nahi nuke, biena, ze hemen aipatu dutelen badagola historia oso garrantzitsu bat atzetik, noski, jendeak ere antzemango zuen, ia mende erdi duen eta estrenatu gabe dagoen alako protagonistak dituen dokumental batek, zeo zer badu, orain arte estrenatu ez izateko, eta, nolabait korapi hori askatu duzu ezuek? Bai, egia da, estrenatu gabea dela esatea, igual ez dela erabat zuzena esango genuke itzalean egon dela. Ze, egia da, proiekzioaren bat edo beste ikusi dugu, oan dela urte batzuk eta egintzela, kontua da, DVD xar batzuk eta kopia batzuk ibili direla, eta orduan guk ez dakigu emanaldi batzuk ze baldintzatan egin diren. Guk esan dezakeguna da, itzalean egon dela dokumental hau, eta Filmotekak digitalizatu zuen kopia hori, lehenengo aldiz proiektatuko dela pantalla hondian, hori bai esan daiteke. Zergatik hori? Hori da, Larrukertek zuzendu zuenean dokumental hau endala 47 urte, sustatzaile nagusia edo nolabait ekoizlea izan zelako garai hartako Banco de Bizkaia. Banco de Bizkaia gero bihurtu zen Banco de Bilbao Bizkaia, beraz Banco de Bizkaia bere horretan desagertu zen, eta gero oiei Argentaria gehitu zitzaien, eta gaur egun Banco de Bilbao Bizkaia Argentaria da. BBVA bezala zautzen duen. Eta orduan oso garbi etzegoen ere, jabetza norena zen, kontuak nola askatu zitezken, ezta?
Orduan gu jarri ginenean harremanetan filmotekarekin, hori beraiek digitalizautako duela ja urte desente digitalizautako kopia hori proiektatu nahi genuela jaialdian, beraien aldetik oso prest, oso pozik, azkenean eginda dagoen lan bati erakusta leio bat ematea zen, ez? Baina noski baimenik gabe ezintzen egin, ez? Eta orduan, pixkat gure erronka izan da BBVA-koekin harremanetan jarri, kontaktu egokia lortu, eta haiei idatzizko baimena lortu dugu, eta dandanok pozik, BBVA-ko pozik, filmotekakoak pozik, eta noski gu oso pozik. Xandi, fantasia xamarra, Juan Mari Beltran, Maurizi Alditurriaga, Jan-Michel Bedaxiagar, Lazkao Txiki, Artxanaiak, hau denak dokumental batean topatzea. Bai, izan bakoitza da erreferente bat, gure herri musikalarentzat, izen propio bezala erraldoiak dira. Hoietatikan esan beharrekoa, Juan Mari Beltran izan gendula bere kontzertua eskaintzen, duela dauneko 3 urte, okerrezpa naiz, eta... Bigarren edizioan izango zen, ezta? Bigarrenean edo hirugarrenean akaso. Bai. Eta hori, da Juan Mari Beltranez aparte, ja gure artean ez dauden beste hainbat artista erraldoi, bat artean Maurizia, eta hortaz, nik ez daukat ikusita dokumentala, eta irrikitan, behintzat bertara azaltzeko, eta ni bezala, inguruan, musikazale asko, eta herri musikazale asko, interesa azaldu digutenak, eta bertan izango dienak. Hortaz, hemen entzuten aidanetako bati, baitare izen propio hauek ez, zer espero behar bada ez, baino izen hauek eta hauek behaien aletxoa daukatela jakiteak dokumental hontan, eta gero gainetikan, horra aipatu, Fernando Larrukerten izena bea, ez? Besteak beste, Amalur ikusentzunezko pieza baitare erreferentea izan dana Euskal Zinemagintzan, Nestor Basterretxeakin batea landutakoa, eta hoixe, zuzendaria bea berdina dela, Larrukert bea, eta orduan, ikusita Amalur... jakituria zinematografiko bat aurrikusten dela, ez? Hori da. Eta Amalur ikusita baita ere referentziazko pieza izan zela, ni horrek ere erakartzen hau, dokumentala ikustea, eta hoixe. Txatean galdetu digute, ze ordutan da Topiken? Topiken arratsaleko 7:00 izango da dokumentalaren proiekzioa. Sarrera nola kudeatu behar da? Bai, sarrera goiurik horrela ditzen buruarekin, sarrera doan da, eta azkenean Tolo Folken filosofia hori da, ez? Kontzertu guztiak irekiak eta doan publikoarentzat, eta orduan honekin salbuespenik ez egitea erabaki genuen, sarrera doan da, irekia da, eserlekuak agortu arte. Beraz, gorkak idatzi du, bizi-bizi ibili behar, egia esan, nik ere uste dut, aurrikus daiteke, jende pixka bilduko dela, eta esperoko genuke justu denak abitza barruan, baina ez dakit dokumental hau ikusteko gogoz denak ere, baina ingo dugu aurrera programarekin, entzuten ari garen doinu hauek, nolabait, beste latitude batzuetara, euskal herri musikatik, keltiar eragineko eta bestelako eraginak dituzten Kamaino eta Amexeiras, hemen Sabela Kamaino eta Antia Amexeiras, izango dira Berdura plazan ostegunean, arratsaleko 7:00. Arrakasta handiko artistak dira. Euren entzunaldi begira, euren, ibiliari begira, eta, biko hau ere Tolosako Berdura plazan izango da. Bai, azkenean, bide bat egiten ari gera, eta lagun asko topatzen ditugu bidean, eta lehen aipatu dezue Kupeiro... Abran Kupeiro, Eta Kupeirorekin lotura zuzena dauka talde honek ere, zeren Kupeiro hori da, naiz irratia egon zen Bronkanorekin baino lehen, eta Tolo Folken egon zelako izan zen, eta Kupeiro Tolo Folkera etorri zenean, bere musikarietako bat Sabela Kamaino zen. Esaten nuenik, aiz ezaguna egiten zaien Sabela Kamaino eta claro, hau etorri zen Margarida Mariñorekin batera. Margarida Mariñorekin ere bidea egin dugu eta beren bat kontzertutan izan geha. Topo egin dugu bere kontzertu batean. Galdaka honedo, no? Galdaka hona izuzen ere. Eta, azkenean jaialdi honek lagun handiak eman dizkigu, eta orduan, Sabelak Antiarekin egiten zuen formatoa oso interesgarria iruditu zitzaigunez,
gonbidatu genituen jaialdira, eta pixkat bide horretatik dator, eta estenaratze oso elegantea eta potentea dute, eta pentsatzen dugu, lehenengo kontzertua jaialdia arrankatzeko ederra izango dela. Hemen Rodrigo Cuevasekin elkarlanan ari gara entzuten, 4 Cousasen, baina entzungo ditugu euren biko formatutik gertuago, Apekena Morte kantu honetan. Xandi, ipatu dugu, Sabela Kamainoren kasuan, Antia Ameixeiriasekin batera datorla honako honetan, lehenago ere jaialdean ibilitakoa da, orduan Abran Kupeirorekin, badago, folgiroan ere nolabaiteko sare bat eta elkarelikatzen den sare hori, eta ohikoa da, norbait, hemen ibili diren artistak bueltan izatea, edo artista hoien inguruan, inguru mari horretan dabiltzan beste batzuk izatea, baina antolakuntzak indarra hartzen joan den neurri honetan, ez da dozenaka esan daiteken, edo gehiago esan behar den, proposamen ere jasoko ditu gaur egun. Bai, hala da, ez? Guk ere proposamena jasotzen diteu eta eskertzen deu, nolabaiteko aitortza bat ere badalako, jaialdiaren ibilbidea, folkaren zirkuito horretan, ez da? Hortaz gu oso eskertuta, eta, guk ere gure komeriak izaten diteu, bai. Eta ja dagoeneko hasita gaude, urrengo urteako izenak ere hor taldeak, izenak, eta, gure zerrendatxoak eta hor osatzen. Eta hoxe, gu lagun artean antolatzen dugu, eta hoxe, lehenbizi guri gehien asebetetzek aituzten proposamenak eta aztertu, eta gero horrekin jute geha. Eta Sabelana ere, hor gelditu zitzaigun behaiek, Abranekin etorri zianen ere, beraien proiektu personalen berri ere eman ziguten, eta pixkat hortatik tiraka, urte batzun burun, Sabelak kasu honetan Antia Ameixeirasekin batera daukan proiektu hoi, hoxe ekarri dugu eta holaxe. Ederra izango da ostegunean Berdura plazan, arratsaldeko 7etan izango dena, eta hemen, proposamen dantza honetan Goiuri uste dut badagoela arazo bat. Batak besteari galdetzen dietela, leku guztitan, musika giroan eta gertatzen da ez. Aizu ezuek izan zineten tolo folken da, zen muz da? Osondo. Hori badakize gainera, manes. Eltzen zaizue, hori gertatzen dela. Azkenean, antolakuntza guztiek, beren borondate honarekin, ez dute beti, artista igual behar bezala zaintzen, edo goxo izaten, eta, zuek hori lortzen duzuela, jende dator eta etorri, baino gozoago joaten dela etxera bueltan beti. Bai, hori da, egia guretzat ere guk dana ematen dugu, beraien alde, eta dana ematen dugu goxo-goxo on daitezen, eta eroso sentitu daitezen, egia da gero, hori asko zaintzen degula, nola alojatzen ditugun, eta gero otorduak ere aurretik, ondoren asko zaintzen ditugu beraiekin egotea, harreman hori oso personalizatea. Eta gero horrek berak ate pila bat iriki dizkigu, ez? Azkenean, gurekin egon direnak berriz etortzeko prest daude, edo gurekin egon direnen lagunak esaten digute, bai, alakok esan zidan, edo beraiek ematen dizkigute telefonoak bat bestearenak askotan, eta horrek asko erraizten du. Hori da egia esan alderik gozoena, eta ifrentzu ere esan baldin badezaket, kontrakoa da, ez? Justu hori guk horrela nahi dugu, eta guk jaialdia horrela visualizatzen dugu, eta tamalez ez da beti horrela posible, eta batzutan artean sartzen dira representante profesionalak, eta, antenan gaude eta gauza batzuk ez ditugu esango, baina Pazko astan egon da esango dugu, ez direla gure negoziokoak, eta horiekin da gero dena zailagoa, hau da, harreman personalak dena arresten dute eta goxatzen dute, eta gero representante profesionalekin zailagoa da dena, ez da. Esango dugu jaialdian gutxi gora bera bataz beste, hori 7 kontzertu edo dira, edizio bakoitza, eta azkeneko urteetan bat edo tokatzen zaigu representantearekin, eta kontzertu horrek ematen du gainerako guztiek batera, baino lan gehiago. Eta hortxe gure 5 zentimoko aldearrekapena gaur irratian.
Tira, ostiralera egingo du salto, Juanma Sánchez eta Luis Painorekin Madrildi datoz, hau apostu, igual, ausartenetakoa, ez? Nolabait, hartzain tradizioaren soinuetara bidaiatzen dute, Madrilen kokatuta, ikertzaile, pixkat etnografo izakera horrekin, arratsaleko 7 izango da hau ere Berdura plazan, eta badu zerbait berezia, ez? Bai, oida, azkenen die, juntatu dia hor... Juanma Sánchezen berri gendun, Garikoitzen bitartez, beak ere, Garikoitzek ere hor instrumentun batzuk eta hor beakin harremanetan ibili dalako lehendik ere, eta bestetikan, Luis... Ari zara, Garikoitz Llobregatetaz. Bai, antolakuntzako beste kidea, bigarren kafean gehi bestetan ere izan dugunak, gaur ezintzun etorri eta... Bai, pixkat Garikoitzen bidez lotura hoi Sánchezekin, eta gero, beakin bueltan ibiltzen zen Luis Painor, ezta? Luis Painor de bai, beste izen handi bat, gaztelako herrikulturan, ez soilik instrumentu gintzan, baizik eta bertako etnografia ikerketak eta baditu liburuak eginak, gaztelako aurren jostailuen etnografia ikerketa horiek eta instrumentu hartzai soinu tresnen ingurukoak. Eta orduan pixkat bien artetikan izango da saio didaktiko kontzertu moduko bat. Hortaz ez da kontzertu bat izango bere horretan, baizik eta saio didaktikoaren izaera hori ere izango du. Hortaz, proposamen diozun bezala hausar txamarra, baino baitare iruditzen zaiguna jaialdian ezinbestekoa. Eta ostiralean bertan, gaueko 11etan oso bestelako proposamena. Nolabait, folkaren beste muturrera duana. Ez da maneix? Zeze mieš, folk elektronikoa Lapurditik, zuzenean, eta honekin ez genuen a priori harreman pertsonalik, Xantik fitxatu zuen sareetatik, eta izan da, esango dugu oso sorpresa gozo bat, aurkitu dugulako tipo jator bat, tipo errex bat, eta gero, bueltan, hemen loturak segituan agertzen dira, eta ama lurraren egunean, lurra Michel Dukorena adimen artifizialak proposatu dizun bezala, eta Michel Duko gero itzengo dugu, igandeko kontzertuan egongo den bezala, CC Mies folk elektronikoa egiten duna, eta ostiral gauean frontoan izango duguna, Michel Dukoren laguna da, gero jakin dugu, eta bar, ezta. CC Miesen kontzertu hori ere oso berezia, eta, nolabait antzokitxo giroan edo, Tolosako frontoi kafetegiak badu, ez da egit, kafe antzoki txiki baten izakera hori edo, bertan historikoekin kontzertu asko egin dira, bai blues jaialdiari bueltan, bai folk jaialdiaren bueltan, eta bestelare, programazio kulturala egiten dutelako. Beraz, gauez, tragotxo bat eskuan, eta beste giro batean, gozatzeko moduko kontzertua izango da. Hori, ostiral, gauean eta larun batean hiruko proposamena. Goizean Kalepoza txarangaren giroa, eta arratsaldean berriz, lehenik eta behin, landatarrak. Aho soinuaren virtuosoak etxean bertan dauzko guta. Bai, hor, aipatu lehenbizi, Kalepoza diozun bezala, urtero bezala, txaranga doinuak izango ditugula Lasko txarangako gazten eskutatik, eta gero herriko txistulariak kalean ibiliko diala. Eta horretaz gain, aipatu Oiartzungo herri musika eskolako Arrabita eta ikasleak, Arkaitz Minerren eskutatikan, etorreko zaizkigula, eta Arrabita eta biolontxeloak, eta horiek kale jira formato bat badaukate, herrira kalera ateatzen dutena, eta hortaz, hori iruditzen zaigu proposamen berezia, Kalepoza ontarako. Eta gero, ez dago inon idatzita, baina beti gordebena izaten dugu primizia txiki bat, bigarren kaferako, eta hortxe diuja primizia, ostiral gauean, ostiral arratsaldeko kontzertuko Juanma Sánchez eta Luis Paino ere ibiliko dira kalezkale. Epa! Beraz, hori izango dugu. Sorpresa. Kale giro anitza beraz, goize herri parte horretan, larun batean, arratsaldean landatarren kontzertu hori, aho soinuari helduta urteak eta pixkat belaunaldi transmisiori gauzatu duen sendia, eta,
esan dut, ahosoinuaren virtuosoak direla. Bai. Dudarik gabe, etxekoak dira, eta nola esaten du Garikoitzek, ingenieritza musikalizatua edo musika ingenieritza eramana, erdi borometan erdi serio esaten dugu, argi geneukan, merezi zutela olako, aitortza bat, ezta? Eta pixkate gure jaialdi hause da, ez? Kanpotik ekartzen dugu jendea, baina bertakoei ere estenatokia eskaintzea, eta landatarrenak iruditzen zitzaigun tokatzen zela, eta gainera egin dugu atea hunditik, eta orduan aurten jaialdiaren kamisetaraino eraman. Sabarro niño gara gutxi garko dezu kamiseta, ahosoinua aipatuta. Ari nintzen bilatzen momentua, jazteko hemen zuzenean, unboxing egingo dugu. Bai, gaina hor aipatu, ahosoinua behar bada jendeai, ez, folk jaialdi batean, eta behar bada igual deigarria edo egingo zaiola, hemen herri hontan, blues jaialdian eta behar bada igual ohikogoa da, soinu tresna bada, eta urtero izaten baita, guk hemen kilometro zeroko ahosoinua, plaza berrian. Eta ahosoinua norbait igual arrotze egingo zaio, baina hor azalpen bi. Folk musikan ikaragarrezko pixua izan duela, batez ere, pentsa baina folk rockerako bide horretan, folk amerikarrean, eta ze pixua izan duen, eta bestetik folkean oso trinko ulertzen ditugun, trikitixa, akordeoia eta horrelako instrumentuak, harmonikaz osatuta daudela. Akordeo baten barruan, trikitixa baten barruan dagoena, harmonika sorta bat da, eta auspoak harmonika horri putze egiten dio, beraz, bada oso instrumentu folkia, naiz eta gero, folketik blueserako bidean ere, eta hor egon diren transmisioak. Baina hor landatarrek ekarriko diguten errepertorioa edo, da bertako hemen inguruko erromeria bateko musika, diozun bezala soinu txikiarekin eta joko litzateke, nahi? Hori da, behaiek ahosoinuakin, hortaz, dantzarako grina edo gogoa ekartzea ere, ez da sobran izango. Tira, landatarren ostean datorrena, bada akaso jaialdiko kontzerturik sofistikatuena esango du, ez? Nazioarteko maila duen proiektu bat, folk lehiaketa nazioartekoetan arrakasta izan duena, badago deirarekin, nolabaiteko ikusmin berezi xamarra edo. Bai, azkenean, larun bat gaueko agian jendetsuena izan ote daiteken kontzertu horretarako, ekarri dugu, nazioartean ibilbide gehien daukan talde bat, Eskoziako The Battle of the Folk Bands, nazioarteko, izen ospe handiko jaialdi hori irabazi duen talde ez eskoziar bakarra da, Deira Band, bere musikariak dira andaluziarrak eta asturiarrak, eta hau ere, pixka bat loturetatik datoz, oain dela 2 edizio jaialdiarekin harreman handia izan zuen Marcosek berak lagun pertsonalak zituen, eta pixka bat talde honen atzetik gentozela, Marcosen bidez egin dugu harremana, eta egia esan oso errez joan da, bereiek fitxatzea, eta oso gogotsu daude, eta oso nolabait natural ateraren kontu bat izan da. Proposamen ederra hori ere, baina 11 doazen azken 5 minutu pasatxa hauek gorde nahi ditugu, nolabait igandean izango den, kontzertu ezin bereziago hau aurkezteko Xanti, nola esango nuke, neurrira egindako kontzertua da, eta bertan izar festa, eta gainera, ziurrenik askok, denek behintzat inoiz elkartu ez diren musikariak dira, beraz oso bereziaztuek lortu duzuena. Bai, oida, azkenen esan dezun bezala neurrira egindako kontzertu bat da, beti saiatu izan gehaku igandeko kontzertu hau, ezta, igandeko emanaldi berezi hau, Euskal Herriko musika sartzen bertan, Euskal Herrirako gordetako txokoa izaten da, eta, jaialdiaren 5 edizio hauetan bai saiatu izan gehala, baitare proposamen nolabaiteko berezia ateratzen horretarako, eta hortako artista ezberdinekin eta hitzeginaz eta proposamen berezioi ateatzeko. Kasu honetan, aipatu, Erramunen izena ere hor geneukala bueltaka aspaldidanikan, eta hori berarekin harremanetan jarri ginen, berai hasiera batean luzatu genion proposamena gustatu zitzaion, eta horra aipatu geroia Michel Duko, hasierako ediziotikan jaialdiaren laguna izan da Michel Duko, izan dela zubilana eginduna, zubilana egindun figura. Hortaz, gu garbi geneukan, pixkat, iparraldeko musika ekarri nahi gendula, eta gero,
hori nahi gendula hemen bertako musikariekin ere uztartu. Eta hor, etorri ditzaizkigun izenak, Garazi Esnaola, gaur egungo Euskal Herriko musika panoraman behar bada folketik aratago ere ezaguna den... pop rock giroan ere asko da bien, Izaro, Janus Lester bezalako proiektuen pianista. Behar bada, hoien itzalpean pixkate geldituta, baina alare izar bat dana. Hemen eskualdean daukagun beste harribitxi bat, ezta? Eta horrez gain, Elene Arandi hemen bertako abeslari erraldoia, bere proiektua Tempora, Juancho Zeberiorikin batera, hemen bigarren kafean ere izan ditu baina gehiagotan, eta hau guztian nolabait josiko duen Oreka Teixaren presentziare bertan. Hori da, Oreka Teixa jaialdiaren lehenengo edizioan presente izan gendun taldea, Michel Duko ere bertan aritzen da jotzen, eta beraz, Michel Dukoren loturarekin, hor emanaldia nolabaiteko emanaldiari forma eta biribiltzeko, hortxe Oreka Teixaren presentzia, eta hortaz, artista bakoitzak bere aletxoa jarriko du, kontzertu iruditzen zaigu ahaztezina izango den bat, borobiltzeko, Berdura plazan. Michel Duko, Ramon Martikorena, Elene Arandia, Garazi Esnaola, Oreka Teixa, hau guztia Tolo Folkari, 5. edizio honi behintzat, agur esateko, igandeko kontzertua, hemen ere jendea espero da, bada oso kontzertu berezia. Eta entxeguaren berri izan dugu, eta artisten eskutik ere aurreratu digute... Gauzatxoak gertatu direla, ez da. Hortaz, jendeak ez dezala hori galdu. Gauzatxoak gertatu dira, eta gauzatxoak datoz, eta gauza hoien artean, kontatu dizkizue unak asteazkenetik hasi eta iganderaino, Tolosan, Tolo Folk jaialdiaren 5. edizioa, Pasko astean, gauza gehiegi gertatzen ez ziren garai hauetan, Gamba, erabaki zuten duela 5 urte, Gea kataldeko kideek hau antolatzea, eta esan da bezala indartuta eta gozatzeko moduan dator 5. edizio hau. Mane Xurruzola eta Xantina Zabal, eskerrik asko kamisitaren gatik. Egia da. Eta eskerrik asko gaur berriz ere, gurera etortzeagatik, eskerrik asko jaialdiari ematen diozen ospoagatik, egia da, gozagarria dela, eta guk ere gozatuko dugula, aldugun neurrian, batzuk kontzertua dauzkagu. Euskal Herritik kanpo, eta pena handiarekin galduko dugu ikusi nahi genukenaren zati handi bat. Bikote, mila esker, eta laizter arte. Mila esker zuei, eta jaialdiari ematen diozuen, oixe, ez? Oi hartzunarekin. Eskerrik asko. Eta asko entzun dugu azken aldian Xorieri Mintzo zen kantu hau, bertsio ezberdinak egin dituzten bat taldek nolabait modernitatera ekarri nahian, baina guk jatorri egin nahi izan dugu saltotxoa, eta Erramonen bertsio honekin egingo dugu rengo minutua, azken orduaren bila, salto egin aurretik. Hilobian ezartzean, aizea zen gelditu, xoriak ziren isildu, zerua zen goibeldu, ta jendea horroitu. Xorieri mintzo derrekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bagoaz Bilboko estudioetara, azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankidea antxe dugu eta. Itxaso, egunon? Ez dago Itxaso entzuteko aukerarik, aurrera egingo dugu, eta saiatuko gara hau behar bezala konpontzen, baina hementxe jarraituko dugu, naiz irratian, bigarren kafean. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8.
Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz irratiak informazioaren aria, egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buruk hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Badakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan, gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan batekin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana, bai ala bai, egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6tatik 10:00. Naiz irratia. Goizeko 11:04, bigarren kafean zarete, azken ordukoari heltzeko eguerdiko 12etan egingo dugu bidea, eta bien bitartean guk aurrera jarraituko dugu hementxe, zuekin zinema giroan. You got the cinema. It's you. I'm not getting over it. Darling, is it cool? If I'm stubborn when it comes to this, I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Ba, hemen txegara zuekin gaur asteartea da, baina batzu jai izan zenez eta badagoenez, bai ikusentzunezkoari, bai telesaki dagokionez eta baita pelikulei dagokionez, zer gomendatua, guk puri-purian tartea asteartera ekarri dugu, eta Imanol González Gurrutxaga zinema zuzendari, eta etxiontako kidea gurekin dugu, zer du kafeak Imanol? Erregintzara. Bai, kasi erre naiz. Erregintzara Imanol. Montxatera dut eta bero zen. Joe, ja baina, zinema zitze egiteko kafea behartzen nuen, eh? Karo, bai. Kafea behartzen nuen eta kafeak bero behartzen egon. Baita. Ai, bale. Ez, alegia ez kafeotza gauza tristia dela. Ez dakit beroa behartzen egon, ez dakit ideia hona den, ze orain Imanolek ezin du hitz egin. Vale, ezin hitz egitea gauza tristia da, baina kafeotza tristiagoa da. Esamarroken, esneotza ez. Jesus, kafeotza guztua ez zaitela beroa baino. Bueno, gauza esan gaizut Imanol, zaude
azken oiuari helduta, ze cold brewa da orain top coffee. Claro. Gau osoa infusionatzen utzi, eta hotzik hartzen den kafe infusio hori, orain da, ez dakit, Bai, modan dago. kafe hipsterismoaren, bai. Kafe hotza? Bueno, izotzakin beti onda modan, ez? Bai, baina hau ez da... Ba, gizok Instagrameko kontu bat dagoela, zuk eskatzen duzu kafea, eta eskatzen duzu edalontzi bat izotzekin. Tardun gero, katilutik edalontzira bota behar duzu. Eta hor, egin behar duzu mugimendu taktiko bat, ez? Kafea ez erortzeko lurrera, txak, edalontzira botatzerakoan. Ba, Instagram kontu bat dago, soilik bideo horiek argitaratzen dituena. Azuk grabatzen duzu zure burua hori egiten, eta bidali egiten dizu, eta gero egiten dute beraiek argitaratu, eta puntuazio bat eman. Como café estirar. Ba, ez dakit nola izan duen, baina horrelako zerbait izango da, bai. Ba, cold brewari buruz esango dizuet, ez dela kafe izotz dutun soil bat, edo behintzat alde nabarmena dela infusionatzeko modua. Kafe izotzekin egiterakoan egiten dugu espresoikoa normalean, edo norberak egin dezak igual etxean bere italiana kafe makinean edo, eta kafe bero hori izotzekin oztu egiten da, eta hartu egiten dugu. Cold brewaren kontzeptua da, 12-24 orduz ur hotzetan infusionatzen uzten dela kafea. Da kafe infusio bat, ez da kafe estrakzio bat, alegia, ez da presiopean, kafe makina batean, hortxe ura, kafetik barrena iragazten, baizik eta egiten dena da, kafea jarri uretan, eta horrekin infusio bat lortzen da, eta gero horri izotza jarrak dizaiokezu, eta hori izotzekin hartu. Baina, kafe hori nolabait eginda infusio sistema oso luze baten bidez. Bueno, puri-purian tartea zinema zitze egiteko da, ez da? Kafea zitzekin berbarin badugunik, ez zindu asko aportatu. Ez, ni banoa ez, ezin dudala asko. Nik aipatu behar nun hori izango litzekela Argentinako haragia bezala, ez? A fuego lento, sukaldatzen dutena. Bai, 12 orduz egiten dute haragia. Hori Marko Estedinek bere asadoetan askotan aipatu izan digu. Haragia zure gaia da, baita. Kafe igual ez, baina. A ber, oren vegetariana izango zaren, maja? Ez naiz. Orain, momentuz ez. Zui bat hainitzen itzen, zukitzen alizateko. Eskerrik asko, Imanol, bai. Izu, ala ere, goiuri gauzat esango izut. Bigarren kafe izan adu irratxo honek, bai. Ez, hori bakarrik ez. Oso ofendituta nago, zezu zara pertsona bat. Guztiaren inguruan jakituna, dena interesatzen zaiona, eta zera, kafea orain ez daizu interesatzen. Ez, interesatzen zait, eta niri zer den cold brew. Jakitea interesatzen zait, eta gero gainera joaten balin ba naizola ire handi batera, eta norbaitek cold brew bat eskaintzen balin badit, jakingo dut. Zuzula nahi. Ez dudala nahi, baina noski. Baina entzuten ari nintzen Harry Styles zinema abesten, eta pentsatzen ari nintzen, bueno, zinema zere hitz egin beharko dugu. Zein hasiko da? Imanol, azkeneko asteetan kale egin duela. Ja, askotan daukat sensazioa astebete pasadanen aspaldien ez dela etorri, baina guaindik eta gehiago. Igual azkeneko 3 astetan ez hemenean. Hori da horrelako zerbait bai. Ba, gaur kontan, venga, nik gomendatuko dizuet. Gomendatuko dizuet pelikula bat Netflixen dagona, duela astebete ekarri zutena. Pelikula bea 2024koa da, baino, hori, esan bezala, Netflixen duela astebete jarri zuten. Eta izena du, Cómo hacerse millonario antes de que muera la abuela. Osea, nola egin zaitezken dirudun, amona hil aurretik. Hori da. Azken baten kontatzen du, txinatar jatorriak ditun familia bat, amona txinatarra da, baina bere seme alabak eta ilobak tailandesak dira, ze Tailandian bizi dira orain, eta, pixka kontatzen du, pertsona helduei ematen zaien tratu hortaz azkeneko urtetan. Pelikula hasten da protagonistan lengusinaren aitona hiltzen dala, eta lengusina honek jasotzen dula aitonan erentzia parte handi bat, bera zaintziagatik, eta orduan protagonistak erabakitzen du bere amonana gerturatzea, ja zarra dagonez eta urte gutxi gehatzen zaizkionez, bere maitasunaz baliatu, eta bide batez, behin amona hiltzen dala, diru guztia eredatzea. Eta, pelikula guztietan bezala, hemen gertatzen dira gatazka ezberdinak, amona konturatu iten da hontaz, hasiera batetik gaina, eta, dago saiakera handi bat,
pelikula on guztietan gertatzen bezala, pertsonaia nagusia hasten da pentsamentu batekin eta bukatzen du beste pentsamentu batekin. Eta, bueno, egia dala pelikula bat oso polita, azkeneko ordu erdiak negarrez pasan dituna, eta bai, esango nuke luzea dala, ez dakitzen bat irautitun, bi pare bat ordu esango nuke irauten ditula. Oraintxe biratuko du, baina... Bai, 2 ordu eta 5 minutu. Baino ez luzeain zaitelako, baizik eta gogoratzen naizelako pausatu behar izan nula ordu erdi faltan, aipatu eta bezala momentu oso dramatikoa gertatzen naizelako, eta konturatu nintzelako luze zijoala guendi bukaera guzti hori. Egia da oso pelikula polita dela, oso negartiak aldin bazeate nire bai. Ba, zeitun negarringo dezute. Baina azken baten pelikula honek daukan ezberdintasuna eta gehiena gustatu zaitena izan zen, nola hitz egiten duen, ez hainbeste ez da oso transcendental jartzen, ez da gizakian existentziari buruz eta arrazoik eta buruz hausnartzen jartzen, baina da gauza askoz sinplego bat eta mundutarrago bat. Irudia oso zoragarria da, aktoriak oso ondo daude, eta nire ustez behintzat, bai ondo tratatzen dula eta bai ondo retratatzen dula, ba hori, pertsona helduen bizimodu hori, nola askotan adin batea iristen danen ezakizun ze pertsonak datozen zure gana benetan nahi dutelako edo dirua nahi dutelako. Eta ezakita, osnarketa guzti hori oso interesgarri iruditu zait. Eta baita badago jokutxo bat, lehen aipatuten bezala, Amona txinatarra da eta protagonista tailandesa da. Eta hor baita badago joku bat hitzen erabilera hortan eta hizkuntzan erabilera hortan, ze momentu batzutan Amonak hitz egiten dio txinatarrez edo deitzen dio modu batea txinatarrez, eta hor sortzen dira momentu oso goxo batzuk, nun protagonista tailandesa izan da txinatarrez duren zagutzen, eta hor dabil ulertu nahian bere Amona. Ze argi polita. ที่เราทำอยู่มันผิดไหมวะ เฮียเราไม่ได้มาทำให้เขาเสียใจนะเว้ยเรามาทำให้เขามีความสุข มัดไม่แน่นอ่ะ แน่นมากเดี๋ยวน้ำส้มมันอึดอัด แล้วมากเหงาเนี่ยอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี เดี๋ยวกูก็หายแล้วนะมันก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วล่ะ ช่วงนี้มากให้เอ็มเกาะกินไปก่อนแล้วมาหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน มึงมาอยู่นี่ก็ดีเนาะสนุกดี Nik ja trailerrarekin txegarrei nahi dut, Imano. Ni ere nagor... Jo, biloba galdetzen dio Amonari bakarrik sentitzen zara, eta ja galdera horrekin, ja negarrekin nahi dut. Jo, eta noski, olako pelikulatan bezala, nun negarri bukatzen dezun, eta dan familia arteko harreman polit bat, dauzkazu, bai, irudi oso politak, argi oso politakin, eta nola ez, musika zoragarriat. Bai, Jo, lenguan agertu zen Instagramen bideo bat, argentinar batena. Bere Amonari kontatzen ziona, Madrilera zijoala bizitzera ikusi duzu? Ez. Ez ezakit ikusi nahi dudan. Ez, negarrengo duzu, nik alaxin. Instagrameko bideo bat. Eta Amona triste Reel bat, minuto 30 segundu. Amona triste jartzen da, badoalako bideo bat. Ez dut eta irik emango, bestela negarrez hasiko gara hemen denok. Bai. Jose gauza, nik atzo egin nuen negarra, The Last of Us ikusten. Ara? Bai. Eta hori da zure gomendio aste honetakoa? Noski. Ara... Bai, uste dut duela aste batzuk aipatu nola, pozik negola, ze bazeto zen, bueltan, oso gustoko ditudan, izan ditudan, eta beren esperuan nintzen bi telesail bat zen, The White Lotus, honen inguran hitz egin dugu, amaitu dut bigarren denboraldia, duela egun batzuk. 3. denboraldia. 3. markatu, eta konfirmati ezazueket, pintxazo bat izan dela. 3. denboraldia, oso dagoela, lehenengo 2 denboraldien azpitik. Uste dut lehenengo atala ikusira eman nituen arrazoiekin, labur biltzen dela. Bai, eta da, falta direla, indarra duten pertsonaiak, gidoi klasikoaren osagai batzuk, ez? Lehenengo atalean behar du zerbait engantzatuko zaituena. Ez dago, lehenengo atal horretan, ez dago detonanterik, ez dago irapunturik. Sortzaileak aste honetan eman duen elkarrizketa batean esan du,
ados dagoela bera ez dela ezer gertatzen, denboraldi honetan, baina elkarrizketetan sostengatzen dela dena. Enago ados. Ez daude ados. Baina, badakizu zer, hori da, egia gero sortzaileek badutela, sortzaileok badugula gauzak justifikatzeko narratiba bat, ez? Eta, bueno, narratiba hori izan daiteke zintzoagoa, izan daitezke pixkat gezurretazkoa. Eta uste dut kasu honetan, elkarrizketak ere ez direla berezionak, dialogoak, ez dela ezer gertatzen, baina gainera sortzen den klimak ere ez du erakartzen. Aurreko bi denboraldiak bata Hawaii eta beste Italian gertatzen dira, eta testu ingurua ikaragarri ondo ekarrita dago, gutxi gertatzen den momentutan ere oso gustora egon zaitezke, hau Tailandian gertatzen da, kasualitatea Imanolek ere ipatu du, Tailandiar kutsua duen zera pelikula, eta ez dute lortzen zuk Tailandia ere nolabait gozatzea, edo ez da egite, testu inguru bisual horretan bai, gozatzea, bisualki ez da zer gertatzen, The Wild Lotusen 3. denboraldia, ikus daiteke, badaukelako ja bere osagai sorta bat, estetika konkretu bat, faktura tekniko oso ona, bazaude, esan. Gaizki esan dut Mike Whitek aipatu duena. Zer esan du Mike Whitek? Asko zobea da bere esaldia. Vale? Ingelesez irakorreko eta gero itzeliko dugu. There was complaining about how there's no plot. Part of me is just like, bro, this is the vibe. I'm etching you. Badakizu zer dan etching. Badakizu zer dan etching, bai edo ez? Ez que txiste bat nahi nu, baino... Etxin dizute esan? Ez, baino etxin lasela zen, no. Bueno, ezakinaren zat, etxin da, norbait, klimaxera eramatea eta orgasmoa iristear dagoenean gelditzea. Coitus interruptus. Ez da berdina, Vale. berdina, Manol, ez da berdina. Vale, barkatu. Baina, ez, eta momentu hori, etxin, ez, eramatea, eta bueno, behin eta berriz, eramatea pertsona bat muga horretara, eta... Etxin bat bada, coitus interruptus bat ziurrenik, naiz eta etxin egin daiteke koitori gabe. Eta koitorekin jarraitu dezakezu. Bueno. Etxin egin daiteke koitori gabe, Maialen Tellabide. Euzun mikrora etorri. Barruan dago arpegitxara jartzen, a ber, barkatu, 2025, koitori gabe orgasmora iritsi daiteke, ez da? Bai. Etxin batera iritsi zaitezke koitori gabe. Bale, orduan, baina esan dezu... Barkamen eskatzen edut gero mikroan publikoki, beti niri jartzen dizkit aurpegitxarrak, neskonek. Bueno, Mike Whitek hori esan dut, iruditzen zait oso ona, oso erantzun ona. A ber, da, zinean Imanoli ikasten da, Deus Ex Machina, edo nola esaten da latinez? Deus Ex Machina. Deus Ex Machina. Deus Ex Machina bat dago, hola, on the rocks, The Wild Lotusen azken atalean. Ido hilariak egin zuten, bueno, pues ya está, hola, listo. Nahiko blufuzen zaituen telese bada. Baina ni naiz etorri hona The Wild Lotusen inguran hitz egitera, 3. denboraldia, bada, eska xamarra. Eta beldur hori nuen, The Last of Us telesaiaren itzulerarekin 2. denboralia iritsi baita. Baina, haze itzulera. ¿Estás bien? Gustavo Santaolallaren musikatik hasite. Sí. Aquí es donde vivimos. ¿Esto qué es? La valla. ¿Dentro qué hay? Gente. ¿Y qué hay fuera? Monstruos. Bueno, nolabait entzulea testu inguruan jartzeko, The Last of Us, nolabait gugandik azkenak edo geratzen garen azken horiek edo, bueno, zombi giroan edo kokatutako generoan egon liteke, baina kasu honetan zombiak zombi baino, bueno, Cordyceps ontxoaren mutazio batek sortu duen, olako krisi pandemiko mundial batean kokatzen da.
ontxo horrek bere sustraien bitartez gizakiari eragin dizaioke eta sortzen du alako giza ontxo bat. Eta aldiz, giza ontxo horietako batek gizaki sano bat ozkatzen badu, edo odol kontakturik baldin badago, momentu horretan zauri horretatik barrena, ontxoaren zainak sortatzen hasten dira, eta bazar bat gehiago, zombi bat gehiago edo danakoa. Eta bigarren denboraldi hau iritsi da, lehenengo denboraldiaren azken kapitulo oso on bati, jarraipen oso on bat emateko. Ze hemen gertatzen dena da, badaudela nolabait, azpitrama batzuk nolabait argitu gabe utzi zirenak, edo ezagutu ere ezagutzen etzen dituenak, baino azken kapitulo hortan gertatu zenaren azpitik, dagoeneko tramoiek bazeuden. Nik ez dakit gidoi taldeak dagoeneko lehenengo denboraldiena amaieran pentsatu zen bigarren egongo zela, uste dut baietz, segituan jakin genuen egongo zela, eta ala balin badaba nabari da, ez? Nabari da oso joskuntza lan ona dagoela. Bigarren denboraldia 5 urte beranduago kokatzen den denboraldi bada, pentsa, salto temporal bat dago, eta ala eta guztiz ere 5 urte horietan, egonda jendea, aurreko denboraldien amaieran gertatu zen hori, nolabait, konpondu, alako bengantza moduko bat sortu nahian eta hortik abiatzen da. Bigarren atalak, badu, boom, golpe handi bat, atzo estrenatu zen estatu batuetan, eta nik gauean harrapatu nuen dagoeneko. Oande bi bakarri daude. Bai, bi bakarri daude. Normalean, HBO behintzat estatu batutan astelenetan publikatzen ditu, beraz, normalean gu astelenetara ezkara iristen eduki hauek publikatuta, baina gaur asteartea denez, justu harrapatu dute ikusgai. Eta astelenetan ez, igande gauetan, guretzat astelen goiza. Hori da. Orduan ez dit denborarik ematen normalean, estreno giroan dauden hauek, asteleneko puripurianera ekartzeko, baina gaur, egun bat gehiago izan dugunez, izan dut. Niretzat da, marabia bat nola dagoen girotuta errealitate postpandemiko hori. Osa, iruditzait asko dagoela pentsatuta hemen. Ideia ekaitza hauetan egoteagatik ordainduko nuke. Wow! Bai, nola irudikatuko dugu mundu postpandemiko hori. Eta hau Wyomingen kokatuta dago bigarren denboraldiaren hasieran, Jackson izeneko herri batean. Gainera, Wyomingen egondakoa naiz, inoiz aipatu zidaten Boise nengoela, estatu batuetako ilunabar ederrenak Wyomingen gertatzen direla. Eta oso inguru ederra da, Wyomingena. Eta bertan, neguan, elurgiroan kokatzen da. Eta oso interesgarria da, nola pentsatu duten gizarte postpandemiko horrek sortu duen erreserba moduko horretan prestatu diren eta prestatzen diren etengabe balizko erasoetarako. Eta ontxo honek sortzen duena da, egon daitezkela erdilokartuta lurrean hainbat gorpu eta norbait hortik igarotzen denean vibrazioiek esnatzen dituzte eta, zombien girotik ezain horren, martxan jartzen dira. Eta, oso denboraldi hasiera indartsua, eta esan da bezala, bigarren atalak badu giro oso garrantzitsu eta traumatiko bat ikuslearentzat. Eta benetan gomendatzen dizuet The Last of Usen bigarren denboraldi hau heltzea, baina aste, ze uste dut nik astelenero txapamango dizuedala atal berriekin. Nolabait berri ona, nire ustez, jakitea badaudela denboraldi berri onak edo iraganekoak hobetzen dituztenak, aurreko The White Lotus horrekin gertatu ez bezala. Eta Goiuri, zure gomendioa behar dugu. Badakizue, aipatu dut, nagoera liuratuta Vatikanoan gertatzen ari den guzti honekin, eta esan dut, baina bazpadara errepikatzen dut, ez nago liuratuta fedearen ikuspuntutik, baizik eta antolakuntza eta zeremonia eta liturgiaren ikuspuntutik, beraz gaur, dagoeneko puripurian batean aipatu nuen pelikula bat ekarri nahi nuen berriro, Konklabe pelikula, hain zuzen ere, Konklabe pelikulak kontatzen duelako Aita Santua hil ondoren gertatzen dena, eta nola erabakitzen duten hurrengo Aita Santua, eta tarte horretan, aste horietan gertatzen dena. Beraz, atzo, mezua iritsi zitzaidanean Aita Santua hiltzela esan ez, pentsatu nuen, badaukat gaurko plana. Tardun, nire atzo arratsaldeko nire plana izan zen Konklabe ikustea, eta guztiz murgiltzea, oraintxe Vatikanoan gertatzen ari den honetan. Imanolek barre egiten du zergatik. Ez, uste etorezak burua ikusi duzu konklabe o sin klabe? Konklabe ikusi dut streaming plataforma batean ikusi nuen, eta horretarako fasaitza behar nuen. Beraz, horrekin hasiko naiz, Imanol, eskerrik asko egin didazulako lotura, esango dizuet, momentu honetan,
ikusi nahi balin baduzu, ze gainera iruditzen zait, pelikula batzuk badaudela, ikusi behar direla momentu zehatz batzuetan. Tardon, konklabek duela hilabete batzuk, bagian ez zuela gaur sortuko dizuna, ez zizula gaur sortuko dizuna sortuko. Orduan, uste duze, badagoela hor produkzio taldean alako kalkulo bat pentsatuz, ez dakit, nekroporrak egiten diren bezala, aita santuari geratzen zaizkio 2 eta 20 hilabete bitartean eta tarte horretan sartuko dugu hau. Kontua da pelikula dagoela liburu batean oinarrituta, liburuak denbora gehiago daukala, Nik esan barroket atzo, ez dakit nun sartu nintzen, baino streaming plataforma baten sartu nintzen, eta papa hil eta 2 orduta, zegoen ja portada jarrita, ikusi papan dokumentala. Gabe. Orduan, kontatuko izat, nun ikusi dezakezue. Amazon Primeen alokatu edo erosi egin daiteke. Alokatu ezkero, 4 eurotan dago, eta erosi 12 eurotan. Rakuten plataforman, 5 eurotan edo 12 eurotan erosteko, 5 eurotan alokairua. Apple TVn alokairuan baita ere 5 euroan, Movistar Plusen ere 5 euro alokairuak, eta Filminen ere 5 euro alokairua. Nik Amazon Primeen ikusi nuen, alokatu egin dut, eta 30 egun ematen dizkidat, Uste dut, 30 egun hauetan nahi adina aldiz ikusi dezakedala, eta uste dut gaur berriro ikusiko dudala, ze, bueno, detaile asko daude. Hitz egin genuen pelikula honetaz, baina pixka bat freskatzeko, azken Donostiako zinemaldian ikusi genuen lehenengo aldiz, zertan estreinatu zuten, hortxe dago protagonista nagusi bat Ralph Fiennes aktore handia, bera da arduraduna, konklabe hori antolatzearen arduraduna, eta badaude beste, aita santu izateko hor aukeran dauden beste gizon batzuk, gizonak, noski denak, eta badaude aita santu batzuk direnak modernoagoak, eta aita santu batzuk tradizionalagoak direnak, eta orduan, oso interesgarria da ikustea nola egiten duten bozketa hori, edo nola egiten duten kanpaina, ze gu ohituta gaude hauteskunde kanpainetara, kanpaina politikoetara, eta hor ikusten dugu, oso neurtuta dago, zuk zer egin dezakezun hauteskunde etapa horretan, ikusten ditugu politikariak telebistan, elkarrizketak ematen, hau ez da gertatzen aita santuekin. Orduan beraiek kanpaina edo egiten balin badute, egin behar dute, antxe giltzapetuta daudenean, ze badakizue, oraindik ez daude, ze orain aita santuaren hileta larun batean izango omen da, hori esan dute, larun bat goizan izango dela, eta gero ja, maiatza hasieran elkartuko direla Kapera Sixtinan 129 kardinal, eta bertan aukeratuko dutela urrengo aita santua, eta gainera, ados egon behar dute. Eta orduan, bozketa behin baino gehiagotan egiten dute, eta horri ikusiko dugu, ikusten den gero, kea ateratzen dela antxe Vatikanotik, eta jakingo dugu aukeratu duten aita santoa ala ez. Bueno, hori guztia kontatzen dute pelikulan, eta oso ondo kontatzen dute bereziki hori, nola egiten duten kanpaina batzuek besteen alde, zergatik interesatzen zaion munduari aita santu bat eta ez beste bat, badaude, aita santu italiar bat, badago aita santu estatu batuar bat, ingelesa, badago Hego Amerikako estatu aita santu bat, aita santuak ez, aita santu izateko... Aita santu potentzialak. Potentzialak. Pontifize potentzialuz. Zik gauza, niri fumata beltz eta fumata txuriaren eta girone guztiak ikaragarrizko nagia sortzen dit, eta goiuri dago... Nere salseo guztokoena. Eta pelikula hasten da aita santu bat hilegin dela, eta orduan dago bere ohean etzan da, eta orduan zer egiten dute, lehenengo gauza egiten dena, eta hau ala omen da eraztunak entzen diote, kostata gainera, gero rigor mortis eta horrelako gauzak badakize zer diren, eta orduan eraztunak entzen diote, ze aita santuak bere eraztunarekin zigilatu egiten ditu dokumentuak, eta aita santua hileta gero, ezin du inork erabili zigil hori, eta orduan horretarako kendu egiten diote, eta horrekin hasten da pelikula, eta nila horrekin txundituta. Zeia, ez dakit, prozesu guztiak liuratu egiten nau. Eizue, egongo dola txikitasunean, pentsatola gauza niminuetan, Eliza txiki bat, ez dakit, munduko txokoren batean, ez dakitze baimenen zai eta bapatean, ara, hile egin da, eta orain aita santu berria izan arte, ez dugu baimen hori jasoko, eta dena ataskatuta. Alegia, funtzionarioak oporretara joaten diren bezala. Bai, noski. Aita santuak dokumentuak eta sinatzen ditu, orduan. Maialen Tellabide, musikan eta Vatikanoan adituak dio ezetz. Maialen Tellabide, egunon! Egunon. Aita santuak dokumentuak eta sinatzen ditu, Bai, baina, Vatikanoa
edo zein estatu ez dela bananduta dago. Eta Aita Santua ez da egongo bila biziosa de abajoko parrokian vigilatzen. Osea, egongo da diozesis bat, egongo da obispo bat, egongo da, horrelako baimenak eta ez dira Vatikanotik iristen dira diozesietatik eta obispoetatik. Eta, de hecho, osea, Aita Santua aldatu arte, jendea, Eliza parrokia txiki baten ze izan daiteke, kanpanarioa konpontzea? Hombre, ez hori ez, baina nintzen pentsatzen zerbait sofistikatuagoa, naiz eta leku txiki bat izan, zerbait handiaren zai daudela edo ez dakit. Araudiren bat. Bai, ez dakit. Pelikulan gertatzen da gauza bat, dela Aita Santuaren dokumentu batekin, hor sortzen dela rabotxa, eraz. Bueno, kontatu nahi nizuena, ikus dezazue konklabe interesatzen balin bazaizue gertatzen ari dena, ikusi nahi balin baduzue gutxi gora bera nola funtzionatzen duen, ze uste dut oso ondo azaltzen dutela, Aita Santua hil eta hurrengo orduetan eta hurrengo egunetan zer gertatzen den, eta horixe da injuste oraintxe bertan bizitzen ari direna Vatikanan, eta aizue, ez dugu ukatuko, Aita Santuak mundu mailan du eragina, gehiago gustatu edo gutxiago gustatu, bai nazioarteko politikan eta estrategia geopolitikoetan, beraz, hortxe interesgarria pelikula hau ikusteko eta gauza bat esango dizuet. Fijatu, lepotik zintzilik daramatzaten gurutzeetan. Tzan. De la crisis climática. Nik azken gomendetxo daukat. Saberroen, hau ez da konklabe. La mitad en la que ganamos. Is it possible to end global warming in one generation? Hau, aurrerapen proposamentxo bat besterik ez da, puri-purian agurtu aurretik, RTV, Radio Televisión Españolak gaur orkesten duelako Javier Peñarekin egindako dokumental serie hau, telesail dokumental hau. Nolabait, Project Drawdownen oinarritutako edo inspiratutako telesaila da. Hope garaiz gaude, eta krisi klimatikoaren inguruan, alako analisia egiteaz gain, soluzioak edo olako tesi baikorrak planteatzen ditu, dago olako gizakiak oraindik egin ditzaken, eta egiten ari den, politika sorta bat, edo ekimen sorta bat, nolabait aldaketa klimatiko horren aurrean eragin bere bizikoa izan dezakena. Nik aspaldi jarraitzen dute Javier Peña, eta oso interesgarri iruditzen zait bere nolabait divulgatzaile joera, ikusi dut kanpaina handia egin dutela, dokumental hauen estreinaldiarekin, baina, bada ezpada, nik akaitzi galdetu diot, gure basozainari galdetu diot, aizu akaitz, ezagutzen alduzu hau, eta bai, aspaldi jarraitzen dut, oso interesgarri iruditzen zait, eta osotan, bale, ondo dago, beraz ez dago hemen tramparik edo, badago benetan zer ikusia, eta nik aste honetan ikusiko dut, eta uste dut, datorren asteko puri-purianen gomendioa izango dela. Oso ondo. Eta goizeko 11:34 minutu ditugun honetan, eta dagoeneko Maialen Tellabidea agurtuta daukagula, uste dute murgildu behar dugula hemen beste giro batzutan, baina hau ez da jarri nahi nuen estia. Horein bai, hau da sortu nahi denuen giroa. Imanol González Urrutxaga oso gitarra zalea da, ez dakit gurekin geratu nahi duen. Zagitak asko aportatuko duten, baina... Nik bezain beste. A ber ez, hori nik esan dezaket, edo goiurik zuk ez, zuk aportatu behar dezu. Ez baina puri-purian. Ados. Musika tabla jarriko dezu eta gaderak ingoituzu eta... Azterketa igual dengo da. Azterketak ez. Ez dago azterketarik. Ordu nahi diversión. Baina, azterketak jarriko dizu, Imanol. Venga, vale. Zerbait asmatuko du Maialenek. Bai, Reza du, irakaslea da. Oso trebea horretan. Joan den astean nolabait ostiral gaua San Franciscon ontan, Friday Night in San Franciscon abiatu genuen, txuribeltzeko teklen tarte bat, eta abiatu orduko konturatu ginen bi golpe beharko genituela behar bezala aztertzeko hemen elkartu ziren 3 fenomeno gitarristikoak, eta hemen sortu zen giro musikal eta disko gogoangarri hau beraz, gaur jarraipena emango diogu, baina uste dut nolabait aurreko astearen laburpentxo bat, edo
puri antartean telesaitaz hitz egiten dugunean ere gertatzen da, ez? Previously in txuribeltzeko teklak. Previously on, bai. Previously on, markatu. Pixkat jarri genuen kontekstua, nola San Francisco, 1980 urtean, 3 gitarrista mundial hauek batu zian, Paco de Lucia, John McLaughlin eta Al Di Meola, eta sortu zuten disko bat, bakarra esan behar nun, baina ez da bakarra, zorionez, baina bai zuzeneko bat magikoa izan zana, eta benetan jazzaren historiarako, ez dakit dan jazza. Baina, gutxienez, formatu akustikorako benetan, ez dakit, historiako liburutan edo geratuko dena, gutxienez memorian geratuko dena. Gaur nahi dizuet, pixka bat gehiago hitz egin musikarien inguruan, eta baita ere diskan topatu dezakezuenan inguruan, eta, Paco de Luziak aurkezpenik beharrez duenez. Noiz izan zan? Atzo zan astelena baigandean. Pasanun arratsaldea Paco de Luzian vinilo bat entzuten. 1974koa Entre dos aguas abestia azaltzen dena. Mitiko hau azaltzen dela bongoekin, baixo elektrikoarekin, hori, oso gaixi abestu dut, abesti hori, Paco de Luziaren abesti mitiko hori, Entre dos aguas, pues vinilo hori, abesti hori dakan vinilo hori. Eta, eske, super guai da, eske ez da gatitzik. Paco de Lucia, no es entzun. Bakizuen ordan entzun eta gozatu. Bai, eta ikusentzunezkoan ari ginela, badaude Paco de Luciaren dokumental bizpairu behintzat oso onak, eta benetan, eta merezi du entzutea. Bere entrevista bat ikustea bakarrik, badago zerbait bere izakeran. Da oso gizon jakintxua, edo niri bintzat hori transmititzen dit, da jakintxua. Ez da... Ziurrenik jakituria horren kontziente izan gabe, edo behintzate, ego harineko gizon bat. Hori da, esperientziak emandako zerbait da, ez da, inspirazion divina, entasaita santuakin gora eta bera gaudela. Baina, niri bintzat gizon jakintxua iruditzen zait, eta bere artearekin oso konektatua dagoena, edo gontzena, lehenengo gunetik azkeneraino. Baina, Paco de Luziaz gain, ditugu Al Di Meola eta John McLaughlin. Eta hasiko gara Al Di Meolatik. Beti gaizki esaten dut Aldi. Eta ez Al Di Meola. Hori da, joder. Banatuta, Al eta Di banatuta. Hori da, bai. Al Di Meola. Izategotan, Meolatar Al. Di Meola juntatzeak zentzu gehiago izango luke. Al Di Meola. Hori da, bai. Hola, euskeraz esan da ez, Al Di Meola. Ez, Meolatar. Al Di Meola. Al Di Meola. Meolatar Al. Osondo Di Meola, Meolatar. Hori da, bai. Meolatar, Al. Al Meolatar. Alberto, vamos. Edo, Al esaidazu kaixo. Zer? Bai, Al esaidazu kaixo. Al Di Meola. Wow. Ez dut arropetzen. Lasei, jarritu. Ja, bai, jarritu. Pues Alek, ditu 70 urte honezkero, New Jerseykoa da, aurreko astean esan dizuen bezala, italiar familia batekoa. Eta 70ko hamarkadan eman zen ezagutzera Return to Forever jazz fusio taldean sartu zenean. Talde hau da txikorearena, baita ere joan zena 2021ean. Ahoskatzen dut nik. Return to Forever. Horrela? Eta Maialen Tellabidek begiratu zaplasteko bat ematen dit? Ez. Gaur azarret horri zarete? Azarretuta zaudete? Oina pereza ematen diate gauza hauek. Ja, bai. Ni nez azarret horri, baina Maialen hasi daia begirada... Bai, hori egia da, Nazka begiradekin eta arrazoiri gabe gainera. Katarroekin natoro. Ja. Jarraitu musikarekin. Hori, jazz fusio talde hontan sartu zenean, txikorearen talde hontan sartu zenean, noizbait ekarri behar dizuet hemen antologia txiki bat Weather Report, Return to Forever eta Mahavishnu orkestrarena 3 disko horiek edo 3 talde horiek batera, aldi berean gertatu zian da oso garrantzitsuak dira jazzaren historian. Baina, talde honetan sartu zanean, adibidez entzun dezagun hau Majestic Dance, oso disko arraroa, pixkat erdiaroko estetika daukan zerbait, baina inola ere erdiarokoa sonatzen duen zerbait. Entzun dezagun, entzuten dezuena gitarra elektrikoarekin, Al Di Meola da.
bueno, ikusten duzuen bezala 70ko hamarkadatik virtuoso bat izateagatik destakatzen zuen, izugarrizko lirizismoa eta bizkortasuna aukitzeagatik. Eta talde hontan egon ondoren, bakarkako karrera oso arrakastatsua izan zuen, roka eta musika latinoa jazzarekin uztartuz, Gypsy diskoan, nun Paco de Luciakin kolaboratu zuen lehenengo aldiz, eta bar. Gaur egunan oraindik ere, uste, orain dela gutxi entrevista baten esan dula, pixkat estudioetatik aldenduta da bilela azken aldean, baina 70 urte ditu, ez dakit, eskubide pixka daka hortako baita ere pixka relajatzeko. Orduan, pues bueno, nik gomendatzen dizuet, Rick Beatorekin ditun pare bat elkarrizketa ikustea, inglesa ondo kontrolatzen baldin badezu ez daude azpitituluak beste hizkuntza baten. Eta hor esplikatzen du oso ondo, pixka bat bere bilakarazin izan den urtetan zehar, eta baita ere, agian pixka bat musikariak direnentzat bai da inspirazio iturri, eta baita ikasteko filosofia, edo sortzeko zein filosofia baliatu duen bere karreran zehar, inoiz ez agortzeko inspirazioa, eta bar. Hola zerbait atentzioa deitzen ditena da, beti dagoela eguzkitako betaurrekoekin. Bai outdoor eta bai indoor. Stevie Wonder bezala. Baina arrazoi oso desberdinak. Baina Barkatu Stevie Wonder emendik, Baina bai, atentzio ditzen diten zerbait da. Bere luka hori delako. Bai, ez dakit, eta rollo Pecho Palomo, en plan, botoia onaino solte, eta... Palomo. Bai, ez dakit, daka rollo oso puertorriqueño, bertakoa izan gabe. Zakit, atentzioa ditzen dit. Adin batetik aurrera... Urteekin gazatu zaion zerbait da, ez? Ze gaztetan ikusteko antiojoekin ibiltzen zan? Bai, oida. Bai. Eta gerora, hemen argazki guztan nola guen. Latinizatu inda, nola bait. Bere familia italiarra izan da edo mediterranea izatu inda, edo ez dakit horrelako zerbait. Alkandora, botoi batzuk irikita, hori ere oso italiarra da. Bai, horretik, mediterranea izatu inda. Eta betaurreko besti izango drogagatik. Ez dut uste hau drogatu danik hainbeste, edo drogatu danik. Eso xe. Igual bai, baina ez dakit. Musikari asko, egunen baten hitz egingo dugu horretaz. Hombre, eimarko bagenu jazaren historiako drogarik gabeko musikarien zerrenda bat, kostata, oso handia zen izango, ez? Oso luzea zen izango. Hori nik uste baitaren pixkat. Mitoa ere badala, Gauza bada, drogen ondorioz hil ez direnak badaude, hil direnak asko, baina iniz drogarik hartu ez duten jazz musikariak hainbeste ez da egiteango direnik. Eta rock musikariak, eta pop musikariak, eta hip-hop musikariak, eta artista korokorrean, eta ingenieroak, eta... Baina gauza batek ez du besteak entzen. Baina... Maialen jazzaren kolektiboa defenditzen, baina... Esan nahi detena da, nik uste badela gehiago mito bat, beste zer baino, eta batez ere hamarkada batzutatik ona, ja ez dela zerbait hain generalizatu hainundik inora. Rock musikan erori asko aldatu da, eta popean ere bai. Horretik, esan nahet, bai, ez dindaukatu 50 eta 60ko hamarkadako errealitatea zein izan zen, eta musikari asko, jazzeko musikari asko droga arazoengatik hiltziala, baina hori ja orain dela urte asko izan zen, eta jazzak jarraitu du. Bai, egia da, baina bueno, Aldi Meolak esan zuen Paco de Lucia zela jasean Miles Davis bezala. Baina ze zentzutan. Gitarra flamenkoaren erregean, parekorik egon ez den gitarrista. Hori da, bai. Bueno, esan izuen baita ere Paco de Lucia oso urduri jartzen zela eta porrotxo bat eskatu behar izan zula. Eta zein pasazion porroa, Aldi Meolak, ikusten? Ez, Aldi Meolaren managerrak pasazion. Aldi Meolaren managerrak baldin bazuen. Bai, baina bueno hori, baina ez dakit, galdetu hemen edo hori. Ez da izan behar musikaria. Ez da izan behar hori egia da, hori. Baina, bueno. Aserretu bingo zaizkigu musikariak, eta ez dugu nahi. Ez dugu haiterrik nahi. Aserretuko zaizkigu musikaria, baina Durangoko azokan marrak egiteko bandejatxoak zeuden. Ikusen nituen nahi. Den esaten hasita, beraz, markatu, nire musikaria naiz, ez dakit, naizari hemen nola kanpora kritikan, nire musikaria naiz, talde desentetan aritu naiz, eta droga desent ikusi dut, besti gabe. Orduan igual ez da jazzeko zerbait. Nik ez desan jazzeko zerbait denik. Bai, esan dezu. Hori da Maialen gustatu ez zaiona. Jazzeko... Ez, a ber, jazzaren izarrak bezain beste ez dira hil drogagatik, beste estilo musikal bakar batean ere. Hori, ez da bia zina da. Bueno, pues hemendik irbastetara hori aztertzen dugu nahi baldin. Ados, ekarri clean jazzers. Ikusizue, Justin Bieber zagaizki da hon.
guan dela gutxi. Epa, girito dramatiko. Ikusten ari naiz, hemen, barkatu, Imanol, unibertsitate batean orain ez, Denverko unibertsitateak egin duela ikerketa bat, The Connection Between Jazz and Drug Abuse. A comparative look at effects of narcotics abuse. Nik ez dut esaten ez da nik horrela. Ez esan nahi, beste baterako aztertu behar balin badugu, ez dagoela gaizki aztertzea. Eta horrela, drogaren kontua egian alde batera utzi eta Maialenek jarraitu ez Bai, baina bien bitartean liburu bat irizen ari zaigu hemen posta zerbitzu egin, eta postal bat ere, bai! Live postcard arriving. Hori gorkarena da, Salamankakoa. Salamankako argazki bada hori? Bai, nik ikusten dut Salamanka. Bai. Gorka onduen interpretatzen duena Goiuri da beti. Nik uste dut, letra hori ez dut irakurtzen dut. postal hori Goiuri entzago da. Eta liburuaren unboxinga egingo dugu, Maialen, bota. Bai, harti liburu hori. Eskutan daukat. Maite duta, idatzi du. Epa! Gorka iritsi zaigu zure postala, ze ilusioa. Epa, miren aurmea beren amorante frantsesa. Zuza narratibak helarazi diguna. Hementxe, bigarren kafearen laborategira. Zederra. Oparitxoa. Aizue, Maialen Teiabiderekin musika giroan gaude. Interpretatu duzu postala? Kaixo agur bat, Salamankatik lagun guztientzat. Nire maite duta deskonektatzea. Muxuak, Gorka. Zoragarri, muxu bat hemendik Gorka Sant Estebanentzat. Zuek ere postalak bidaren ebaizki guzu, oraindik oporretan zabiltzaten horretan eta, guk gustora jasoko ditugu. Bueno, Aldi Meolaren figura murgildu gara, baina denbora tarte bat ere eskini barku digu John McLaughlini. John McLaughlin hiruetatik zaharrena da, 83 urte ditu, eta Doncasterrekoa da, dela Yorkshire, Britania handiako. 60ko hamarkadan Miles Davisen lehen fusio diskatan parte hartu zuen, direla In a Silent Way eta Beaches Brew, eta 60ko hamarkadan bere taldea sortu zuen, Mahavishnu Orkestroa deitzen dena. Nik diska hori etxean dakat, disketako bat etxean dakat, eta ea esan raroa, oso musika raroa, baina... Maialen Teiabidek arraroa dela esateko, arraroa da, Baina merezi du entzutea gutxienez behin. Eta bertan, jazza, roka eta musika indiarra hasten ditu izan ere, aurrerago, Mahavishnu Orkestraren ondoren, Shakti taldea sortu zuen, eta orain entzuten ari garena, Shakti taldearen abestitako da. Eta, tira, Mediterranean Sundance bakarrik entzun dugu diskatik, baina adibidez, bai gustatuko litzaidak entzutea posible baldin bada inigo Fantasia Suite dela 7. klip hortan, 3 daudela elkarrekin da, Dimeolaren abesti bat, eta da pieza bat 3 zatitan banatuta dagoena, eta usteet bukaera aukeratu nula hemen entzuteko, eta 3 elkarrekin entzungo ditugu. Jendea sutan, ikusten duzan bezala. Eske, diskonek duen doaien artean lenguan zuk aipatu zenuen, ez? Da beraien artean sortzen den interakzio horren energia, magia, improvisazioaren espazioa, elkar komunikazio hori, eta hori zuzenen ikusten ari zarenean, horrek kontagioa sortzen du, flipatzen geratzen zara. Baita ere, aipati nuzuen bezala, Estatu Batuarren entzulegoa ez da gainontzekoen berdina, bereziki erreaktiboa, ez dakit inoiz, fijatu zeaten Jimmy Fallon baten edo, iten dutela, eta jagarrasika daude. Bueno, hori, bai, egia, ondo ari zara. Nintzen pentsatzen Euskal Herrian ere publiko ezberdinak ditugula, eta segun non eta oso jarrera duena dauzkagula. Baina, zerbait pixkat nik uste nahiko orokorra dela Estatu Batuar publikoa oso erreaktiboa dela, eta bereziki efusiboa gauza hauek gertatzen dianean. Bueno, ikusi oso bideo, barkatu, mozteagatik. Michael Jacksonek Super Bowleko atxedenaldian kontzertutxoa eskaini zuenekoa. Ikusinen duela gutxi nola antolatzaileak, kontzertu horren antolatzaileak edo ekoizleak edo antxe zebilenak, kontatzen zuen asko sufritu zuela Michael etzelako hasten. Hau da, agertu zen eszenatokian, eta esan ziola aurretik Michaelek kontzertu horren antolatzaileari nik eguzkitako betaurrekoak entzen ditudanean, orduan has daitezela jotzen musikariak.
baina nik eguzkitako betaurrekoak kendu arte, ez. Eta ardona, gertzen da Michael Jackson eszenatokian, jendea oiuka, eta Michaelek ez ditu betaurrekoak kentzen. Eta jendea, eta antxe, eta pasatzen dira 40 segundu, minutu bat eta piko. Eta inierretik ari zaio kontzertuaren antolatzailea esan ez, benga Michael, benga, gero esan zuen, gero konturatu nintzen nire mikrofonoa etzubela entzuten berak, baina hasi egin behar dugu, karo, gainera izaten da, hori badakizuela, neurtuta dago denbora, ze futbol partida bateko Zeluz, eres benga Michael, benga, eta hortxe sarrerak mozten zegoena, en plan de, Paco, Michaelek eta ito entzuten. Eta momentu batean ja, betaurrekoak kentzen ditu, musika hasten da, eta orduan ja, kontzertua hor bai ekstasia, baina berak gozatzen du bere momentu hori, eta esaten du denga jendeak oio egin dezala. Bai, digo bat. Bai, osea, hori da crowd control bat izugarria. Baina, bueno, hauek ere bazeukaten, osea, kontzertu hontan zehar, bai nabaritzen da publikoari keinu asko iten zaizkiola, eta keinua, osea, publikoaren erreakzioare bilatzen dela. Guardian Angel dela diskan azaltzen den azkeneko abestia, grabatu zuten Nueva Yorken, eta ez baldin manabil oker da John McLaughlinen abesti bat, sortuzuna 3 gitarristek bakoitzak bere estiloan nolabait destakatzeko. Orduan da pixka bat, ez da abesti bat hasieratik bukaerara gai bat daukana, baizik eta aldatzen eta evoluzionatzen doan zerbait da, protagonismoa nork daukanaren arabera. Baina alare oso ederra da, eta entzun daitezke country kutsu batzuk, entzun daitezke rock kutsu batzuk, entzun daitezke progresio flamenkoak, Paco de Luziak dira izugarria daukan, baina hirurak daude jotzen denbora guztian, hori da nik uste hemen, osea, bakoitzak egiten du migrazio bat, estilotik estilora naiz eta ez izan behaien etxea, hola nola baita esplikatzeko. Baina hola, azkeneko gauza bezala, batek ez balmadokan nahikoa Friday Night in San Franciscorekin jakin dezala 2022tik Saturday Night in San Francisco dagola. Dela abenduak 6an egindako kontzertuaren grabaketa. Egia esan, Friday Night bezain ona edo inkluso hobeagoa, esango nuke. Neri asko gustatzen zait Saturday Night in San Francisco, benetan oso polita da disko hori, eta jakin dezazuela, nahi baldin bazute bat, bi dituzuela entzun gai. Eta 86an berriro elkartu zian, disko haian jazzistikoagoa eginez, baina baita ere altxor bat dena, hau bai egian jazzaren katalogo baten erraxago sartu daitekena. Eta Friday Night in San Francisco, pentsa hori iztelako arrakasta izan zuen disko bezalak, 7 milioi salmenta baino gehiago dituela disko akustiko batek zuzenean, 3 gitarristarekin. Eta, bueno, entzuten nahi gehan hauain, El Pañuelo deitzen da, Paco de Luziaren pieza bat, ez baldin manabiloker, Saturday Night in San Francisco diskan entzun dezakezuena. El Pañuelo entzuten utziko ditu gure entzuleak urrengo minutuetan, Maialen teiabide agurtu egingo dugu. Pixatu arkabean utzi du horre Imanol González Gurrutxaga ipatu den Justin Bieberren egoera fisikoa, baina uste dut. Nik ez dakit oso ondo ze pasatzen den. Zerbait ondo ez dagoela bai biru. Drogatan da bilsartuta, alkolakin baita gaizki. Guain Coachelan uste topatu, ikusi dutela eta oso gaizki zeon, asko esate dute Selena Gomez egati dela, dela gutxi esantzulako... Ezkondo bingo dela. Hori da. Orduan, bueno. Ez dago bera ezkonduta ere. Bai, ezkonduta dago eta ume badauka. Bai. Baina, bueno, ez dakit. Zalen... Espekulazio. Bai. Badakizue zein den Coachelako eta Brian Mayren lorea, ze pixka galdutan nago? Brian May da Kuineko gitarrista, eta saldu da jotzen norbaitekin. Kuineko besti bat jozutelako. Hori da, baina Coachelan bertan izan zen. Baina gero Benson Bonek igozun kartuizko bat.
troleatzeko, eta horren ezagitu oso ondo ze gertatu den. Nik uste dut asko kritikatu dute ze azaldu zen momentun publikoai berdin izan ditzaion. Osea, komentario askotan ikustu zen como que agertu zanen jende asko etzekila zein zan. Edo etzekila zein zan, edo berdin zitzaela. Osea, egia da Queen bere garaien izan zala, baina gaur egun ja ez dakit. Baina egia abeslaria oso ezaguna, ez dakit nola dan bere izena. Benson Boone. Hori. Bai. Eta bea ez da bereziki ezaguna Queenen abestiak koberrakitagatik, ez zer orduan tampoco, ez dauka hor lore zehatzik. Baina bai, kritika asko jaso nituen, edo bintzet komentarioetan asko irakurren nuen hori, como que jendeari berdin izan zitzaiola, bea agertu ez. Eta nik uste kartoizko hori izan dela hortik. Norberak egintzun, bai, hori da. Moskiatuta pixkan nola jendearen erreakzioatzen oso beroa izan edo, troleatu zitula, berriro Brian May, baino kartoizko bat. Hoi da, berdina da, pertsonan agertu edo kartoizko agertu. Beste beef bat egondako atxelan. Bai? Charlie XCX abeslariak argazki batzuk argitaratu zituen horrela banda batekin, eta bandan jartzen zuen headliner izan behar nintzen. Eta headlinerrak kotxelan aurten Green Day taldekoak izan dira. Tardan, egon zen hor pixkat movida en plan de, a ber, Charlie, disko bat atera dezu, disko arrakastatxu bat daukazu, headlinerrak, igual, bagian bai Green Day izan behar duela, 80ko hamarkadatik zaizen bat disko, eta zaizen bat kopia saldu dituzten, eta orduan Green Dayeko gitarrista agertu zen asteburu honetan banda batekin jartzen zuela, benetako headlinerra. Upa! De hecho, usted Charlie Xik indula promozioa Cronenbergen urrengo pelikula gatik. Olako zerbait ikusi den duen baita. Ba, ez dakit. Ba, esango nuke koatxelen izan dela baita. Da, denako atxelan izan dela. Koatxela gazko eragomandu. Azkeneko 2 asteburuetan denako atxela. Entzuleok, 2 minutu eguerdiko 12etarako informazioaren ariarekin utziko zaituztegu, eta ondoren, iritsiko da musika aria bera. Beraz, asko gurekin gozatzen jarraitzeko informazio oraino Oñatzizpururen eskutik, eta Iker Gurrutxagarekin musikaria. Ondoren gu bagoaz el pañueloren azken akordearekin. Maialentia bide, mila esker, eta datorren aster arte. Urrongo aster arte. Imanol González Gurrutxaga, aste lehen arte uste dut. Agur. Hori zeizaran dia, bihar arte. Entzuleo gubagoaz, goizeko 10:05, hementxe, naiz irratian, zuekin bigarren kafea orain, esan da bezala, informazioaren txanda. Keep calm and bigarren kafea.